Ertzaintzak Iker Arana zoan pilota batekin zuzenean tirokatu izanaren bideoa ezagutarazi du asteazken honetan Justizia Aranarentzat plataformak. Pasaden urteko apirilean Bilboko Errekalde auzoko Etxarribi gaztetxearen desalojoaren kontestuan zauritu zuten Arana eta kolpearen ondorioz barrabila galdu zuen gazteak. Orain, ekintza horien ondorioz ikertzen ari diren ertzainaren abokatuak kasua ixteko eskatu du eta hori ekiditeko argitaratu ditu plataformak irudiok. Espainiako Auzitegi Nazionalak Maritxoli Paragirre euskal preso absolbitu du etak 1987ko uztailaren 21ean Oviedoko komisariaren aurka eginiko Granada bidezko eraso bat dela eta. Sententziaren arabera, jada epaiturikoaren salbuespena kontuan hartu beharko litzateke. Gainera, analizatu dituzten frogak errugabetasun presuntzioa alde batera uzteko nahikoaz direla ere islatu du ebazpenak. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du ELA eta LAB sindikatuek Confebask patronala gutxieneko soldata propioa negoziatzera behartuko lukeen eskaera. Ebazpenaren arabera, afera hau ezin dute sindikatuek eta patronalak adostu, ez baita negoziazio kolektiboaren bidez eztabaidatu daiteken kontua. Erabakia ez da irmoa, Espainiako Auzitegi Gorenean jar baitezakete helegitea. Gabon guztioi eta ongietorri Otsaiaren 4ko albistegira. Arantxa Zulueta eta Jon Enparantza espetxeratzeko agindua eman du Espainiako Auzitegi Nazionalak, Espainiako Auzitegi Gorenak euren aurkako sententzia berretsi ostean. Abokatuek 10 eguneko epea lukete urtarrilaren 28tik hasita kartzelan euren kabuz bertaratzeko. Arantxa Zulueta eta Jon Enparantza espetxeratzeko agindua eman du Espainiako Auzitegi Nazionalak 13/13 sumarioaren harira. 2022an epaitegi honek ezarritako 7 eta 4 urteko espetxe zigorrak berretsi egin ditu urtarrilaren 7an Espainiako Auzitegi Gorenak. Hala, urtarrilaren 28an Auzitegi Nazionalak 10 eguneko epea eman zien gehienez abokatuei biak espetxera sartzeko eta bestela atxiloketa agindua emango duela adierazi du. Haien defentsak helegitea aurkeztuko du Espainiako Auzitegi Konstituzionalean. Hala ere, horrek ez du espetxeratze agindua geldiarazten. EH Bildu erabakiaren kontra agertu da eta gaitzespen irmoa adierazi du Arantxa Zulueta eta Jon Enparantza espetxeratzeko agindua ematearen aurrean. Azaldu dutenez, epai guztiz anakronikoa da eta talka egiten du euskal herritarren gehiengoaren borondatearekin, hau da, gatazka politikoa eta haren ondorio guztiak gainditzeko apustu irmoa egiten duen euskal gizartearen gehiengoarekin. Estatu sakonak iraganeko eszenatokietara itzulera inposatzeko asmo argia agerian berriro ere utzi duela adierazi du koalizio subiranistak. Gainera, salatu dute ez dakitela Euskal Herriak eta Euskal Gizarteak gehien bat etorkizunari eta bakearen eta elkarbizitzaren eraikuntza partekatuari begiratzen diotela. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Bagerak elkarretaratzea egin dute astearte arratsaldean Donostian euskararen aurkako azken erabakien harira. Administrazio publikoan euskal hizkuntza babesteko deialdia egin dute. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Donostiako Bagera elkarteak elkarretaratzea egin dute astearte honetan ELA eta LAB sindikatuen babesarekin. Donostiako Justizia Jauregiaren aurrean izan da elkarretaratzea eta bertan Eusko Legebiltzarrean eztabaidagai dagoen enplegu publikoaren legearen aldaketa eskatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota baitzuen Donostiako udaleko kartografia zerbitzuko 2 lanposturen lan deialdia. Gaztelaniaz gain euskararen ezagutza ere eskatzea gehiegizkoa dela iritzi duelako. Euskalgintzak eta Bagerak Donostiako udalari errekurtsoa jartzeko babesa adierazi diote eta nabarmendu dute erabakia onartezina dela. Administrazioan euskararen normalizazioan oztopatzea helburu argia duelako eta ondorioz Donostiako herritar eta udal langileen eskubideen urraketak betikotuko dituelako. Prozesua azkeneraino eramatea ere aldarrikatu dute, era berean adierazi dute beharrezkoa dela euskararen normalizazioak aurrera egiteko arkitektura juridiko berria eraikitzea. Ia mende erdi igaro baita 1982ko euskararen legea onartu zenetik, eta oraindik ere euskaldunen hizkuntza eskubideak ez direlako behar bezala bermatzen.
Azkenik, mobilizazioaren antolatzaileek nabarmendu dute lehen urrats bezala ezinbestekoa dela Eusko Legebiltzarrean eztabaidagai dagoen enplegu publikoaren legearen aldaketa. Horren ordez, hizkuntza eskakizunen egungo paradigma gainditu eta langile publiko guztiei euskaraz lan egiteko eskubidea bermatzeko beharra azpimarratu dute. Herritarrak euskaltzale gisa aktibatzera deituz, euskararen etorkizuna jokoan dagoela gogorarazita. Irunen pasaden urteko San Martzial egunean ospatutako alardean, desfile baztertzailean eraso matxista jasan izana ezagutarazi du emakume batek. Alardeko batzordeak 2 urtez desfilean parte hartu gabe zigortu du behin-behinean ustezko erasotzailea eta erabakia deitoratu eta gizonezkoa auzpotzeko asmotan elkarretaratzea egin zuten pasaden astelenean ia 200 herritarrek. Astelehen honetan, otsailaren 2an, alarde baztertzailearen aldeko ia 200 lagun bildu ziren Irungo Palmera Montero eraikinaren aurrean. Iaz alardean gertatutako eraso matxistagatik ezarritako zigorraren aurka protesta egiteko eta erasotzaileari babesa adierazteko. Iazko ekainaren 30ean, San Martzial egunean, Irungo alardea ohiko eran ospatu zuten. 2 desfile bereiziz, mistoa eta baztertzailea. Azken honetan gizonek soilik parte hartzen dute eta emakumeek kantinera eginkizuna betetzen dute. Testuinguru horretan, kantinera zioan emakume batek eraso matxista egin izana egotzi zion desfile baztertzailean parte hartu zuen gizon bati berrian plazaratutakoaren arabera. Hori dela eta otsailaren 2an Irungo Palmera Montero gunean egindako bileran alardeko batzordeak erabaki zuen salatutako pertsonari 2 urtez alardean parte hartzea debekatzea. Nola nahi ere, neurria behin-behinekoa da eta interesdunak 30 eguneko epea izango du helegitea aurkezteko. Erabakiaren berri jakin bezain pronto, ia 200 lagun elkartu ziren eraikinaren kanpoaldean zigorranen aurkako protesta egiteko asmoz. Ondorioz, agintarien zein alardeko batzordeko kideei oihu egin zieten. Bestalde, salaketa egin duen emakumeak ez du oraindik bide judizialik abiatu. Nafarroako Ziritza herrian, Bidanueva zentroan, homosexualitatea sendatzeko terapiak eskaintzen dituzte Neutral webguneak argitaraturiko erreportajearen arabera. Bertan, 5 emakumeren testigantza anonimoak bildu dituzte, exorcismoak, ezkontza behartuak edota tratu txarren berri ematen. 5 emakumek Nafarroako Ziritza herriko Bidanueva zentroan homosexualitatea edo bisexualitatea sendatzeko terapiak, exorcismoa, tratu txarrak eta praktika sektarioak jasan dituztela salatu dute. Neutral desinformazioaren aurkako webguneak argitaratu du honen inguruko erreportaia. Zentroa 1980ko hamarkadan sortu zuten desintoxikazio gune gisa, eta gaur egun ere erreferentziazko baliabidetzat hartzen dute hainbat erakunde publikok. Hala ere, testigantzen arabera, emakume horiek humilazioak, zigorrak eta orientazio sexuala aldatzeko saiakerak jasan zituzten, baita ezkontza behartuak ere. Ikerketako kazetariak berak baieztatu du Bidanuevarekin harremanetan jarrita, bere bisexualitatea sendatzeko aukera eskaini ziotela. Gainera, zentroak diru publikoaren finantzaketa jasotzen du Nafarroako gobernuaren eta beste erakunde batzuen bidez, eta egun gizarte zerbitzuen eta osasunbidearen erreferentziazko gunea da oraindik. Gaur, otsailak 4 Agatadeunaren bezpera ospatu da Euskal Herrian. Xabi Alok egun honen jatorria eta tradizioak aztertu ditu. Entzun, askorentzat makilaren hotsa dena euskaldurontzat deiadarra da. Makil kolpe lehor eta erritmikoa. Antzinako oi hartzuna lo dagoen lurra esnatzeko. Negu gorrian egonagatik udaberri agertu dagoen seinale. Agatedeunak kristautasuna eta paganismoa uztartzen ditu. 3. mendeko emakume martiri siziliarraren istorio lazgarria dago horren atzean. Agatedeuna sinismenei eta nortasunari eutsi zion emakumea da eta Kinziano tiranoari aurre egiteagatik bularrak moztera kondenatu zuten. Hori da bere iruditeriaren oinarria, askotan erretilu batean bularrak daramatzala irudikatzen baita. Euskal Herrian baina sinismen zaharrekin korapiatu eta emakumeen babesle izan zen. Agatedeuna ez delako santu soila, indar handiko figura da. Herri sinismenak dio suteak saiesteko indarra duela, ganaduaren izpiritu txarrak usatzen dituela eta uzta oparoak iragartzen dituela besteak beste. Fedearen eta superstizioaren arteko muga horretan,
Euskaldunok geure egin dugu bere figura eta etxeko eta lurreko babesletzat daukagu. Horregatik otsailaren 4an Euskal Herriko kale, baserri eta auzoak kopla hotsen oholtza izaten dira. Izan ere ohitura honek badu osagai sozial ukaezina. Antzina herriko mutil taldeek soilik zuten oles egiteko edo etxezetze eskean ibiltzeko behimena. Negu gorrian janaria eta edaria lortzeko modua baitzen. Gaur egun tradizioa eraldatu eginda, jada ez daude mutil taldeak soilik adin eta genero guztietako herritarrak biltzen dira. Eta eskean bildutakoa, maiz, helburu solidarioetara bideratzen dute. Baina zerbaitek bere horretan badirau, hori makila da. Makila horiek lurra edo egun asfaltoa ere kolpatzean erritmo konstantea sortzen dute. Batzuek diote herri oso baten bihotz taupada izan daitekeela, beste batzuek aldiz lurraren sakonean dauden indarrak aktibatzeko modua bizia berriz ere azaleratu dadin. Lurrak entzun du deia eta guk jaso dugu mezua. Negua badoa eta bizitza badator. Agate deuna bitarte dela beraz, zorion etxeko denoi. Iragan ostiralean argia sariak banatu zituzten Usurbilgo Atxega Jauregian. Prentsako argia saria Jakin aldizkariari eman diote Azurmendiren ganako zubilana egiteagatik, ia 100 kulturgileren gogoeten bidez haren balioa jasotzeagatik eta irakurlea galderen munduan murgiltzeagatik. Jakineko Xabier Eizagirrerekin eta Aritz Azurmendirekin egoteko aukera izan dugu. Ikus dezagun jarraian. Eztabaida sustatu eta jakintza goratzea izan zuen xede Jose Azurmendik. Kritika bultzatu eta galderak egiten zituen beti. Ia 100 kulturgileren gogoeten bidez haren balioa jasotzeagatik eta irakurlea galderen munduan murgiltzeagatik, prentsako argia saria Jakin aldizkariarentzat da, zergatik eta zertarako Jose Azurmendi zenbaki bereziagatik. Aitortza eskerrona besterik ez daukagu, Hore bada, halako sari bat jasotzea, argiaren eskutik, eta bai, guretzat errekonozimendu handia da, ze, justu eman diguten zenbakia iaz atera genuena, Jose Azurmendiren erotzaren ondoren atera genuen zenbakia, zenbaki berezia izan da, zentzu askotan. Esan nahiagatik, eman digun lanagatik, duen edukiagatik, eta orduan ez da zenbaki bar gehiago izan, gure aldizkarian historian, eta orduan horregatik halako saria jasotzea, bai, zentzu berezia du. Gu saiatu ginen biltzen komunitate bat, Jose Azurmendiren obra bakoitzak bere lekutik edo joera bakoitzak beretik, baina irakurriko zuena, gaurkotuko zuena, ekarriko zuena gogoeta berritara, eta hortarako saiatu ginen ohikoak edo orain arte Azurmendiren bueltan ibili diren ahotsak egon zitezen lan egiten, baina bereziki orain arte Azurmendiren gana adinagatik, ibilbideagatik, transmisioaren etenagatik edo iritsi ez den jende hori ere gerturatzen ikusteko, nahin justu gure ustez behintzat Azurmendik baduela zer esana gaur egun ere, orain arte hurbildu ez den jendearentzat ere, eta orain arte hurbildu den jende horrek ere, gogo eta interesgarri asko dituela gainontzekoei luzatzeko. 100 kulturgileko komunitate bat osatu zenbaki honekin, bestela ere badabilena pentsamendua sortzen, izan argia bezalako lekuetan, izan Jose Azurmendi katedran unibertsitatean, eta nik uste dut aldizkariak erakusten duela badagoela mamia eta badagoela gaitasuna, eta transmisiorako autu hori egiturazkoa bihurtuko balitz, jauzi handi bat emango lukela gure referenteen, pentsamenduzko referenteen transmisioak edo lana. Gaurkoan, getxo izango dugu Izpide platoan. Azken garaietan, pilpilean izan da 101 jauregiaren eraisketaren afera. Hasierako proiektuak ez zuen alakorik kontemplatzen, ez guztizkoan behintzat, eta honek kritikak jasan zituen. Prozesu judiziala martxan izan naik, pasaden urtarriaren 14an,
udaleko hainbat bulego miatu zituzten, eta 2 egun beranduago ezagutarazi zuten EAJ-ko 3 zinegotzi inputatu zituztela, eta 3 udalteknikari ere. Eta zurrunbilo politiko honi buruz hitz egiteko, gonbidatu dugu gaurkoan platora, Mikel Bildosola, EH Bildu Getxoko bozeramailea. Arratsaldeon. Kaixo. Mila esker, gonbidapena onartu izanagatik. Lehenik eta behin, eraisketaren garaietara egingo dugu buelta, 2024ko abuztu horretara. Nola izan zenuten eraisketa horren berri? Bueno, a ber, Getxoko udalerrian aspalditik ezagututa edo ezagutzen genuen udal gobernuek zeukan jarrera babestutako edo babes maila hori zeukaten eraikinekin egiten zutena. Izan ere, ohitura bezala zeukaten kasu batzuetan eraikin horiei babesa kendu eta eraitsi luxuzko etxebizitzak egiteko, eta beste batzutan oraindik ere aztertzen gaudela, zuzenean eraitsi era susmagarrietan, eta orduan kontrolatuta genituen 2 obra. Obra bat zan hau, eta beste obra bat zan herriko beste toki batean zeona, eta horren gainean eginda genituen galderak, eta horren gainean geunden nolabaiteko kontrola egiten, jakiteko nola eramaten zituzten obrak, eta gauzak ondo egiten ari ziren ikusteko. Eta abuztu batean, zehazki, pasatu nintzen egun batean bizikletakin hortik, eta eraikuntza bat zegoen, kaskarrean, eta hurrengo egunean ez zegoen eraikuntzarik, eta orduan aktibatu genuen espedientea eskatu, berriro espedientea eskatu, eta horren inguruan galderak erregistratu eta gure lana egin. Aipatu duzu luxuzko etxebizitzen eraikuntza Getxon, kasu honetan ere proiektua jauregi horren inguruetan luxuzko etxebizitzak eraikitzearena zen, baina jauregia izatez kultur ondasunaren euskal legeak babestuta dago. Halako babesa duten eraikinetatik gertu badago luxuzko etxebizitzak edo halako eraikinak egiteko aukerarik? Ez dago legeak ez du horretarako babesten? Bueno, kontua hori da, kasu honetan, kasu konkretu honetan, horko eremuan aurre ikusten zen egitea beste eraikuntza bat, eta gero eraikuntza mantendu, teorian egin zezaketena zen zeukaten eraikuntza mantendu, barrutik dena aldatu, dena atera, eta hor barruan eraikuntza mantenduz egin ditzazkete luxuzko etxebizitzak, baina gertatu dana da, bota dutela, eta orduan ja ez dagoela eraikuntzari, baina posiblea da egin izan dute, Getxo batean egin izan dute, kasua badaude, non errespetatu izan duten legea, eta eraikuntza bota gabe egin dituzte etxebizitzak. Badago kasunetan ere esanguratsua den kontua dela proiektu horrela eramaten duen kooperatibaren kide direla, behintzat momentu horretan ere bazirela, Getxoko EAJ-ko 2 zinegotzi, Irantzu eta Ignazio Uriarte. Ez dago legediarik, halako gauzarik ekiditeko martxan, hau da, zu herri edo udalerri bateko zinegotzi edo kargu publiko izan, eta aldi berean halako enpresa edo erakunderen baten parte izateko? Berez ez dago. Egoera honetan argitu behar dena, ez da beraiek beraien bizitza pribatuan, gauzak gubio bezala egiten baldin badituzte, ez dago inolako arazorik. Baina hemen argitu behar dena da, aurretik informazio izan duten. Hau da, berez informazioa aurretik jaso badute eta besteekiko nolabaiteko lehentasuna izan duten, logikoki hor badago arazoa, baina printzipioz ez dago zure bizitza pribatuan gauzak legedi barruan egiten baldin baituzu, eta legeak ez du arautzen zure herrian egiten den kooperatiba batean ez sartzea, hori ez dago inon araututa. Aipatu duzu, udaleko miak eta asteazken batean gertatu zen urtarrilaren 14an, Ertzaintzak Getxoko hirigintza bulegoa eta beste hainbat bulego miatu zuenek hori. Espero zenuten halakorik zuek? Nik naiz eta dena irakurrita izan, zintzoki, ez, nik horrela esate dizut. Uste dute, esango nuke edo konfirmatu daiteke Euskal Herri osoan ez dela horrelakori gertatu, hau da, Ertzaintza sartzea miaketak egitera udal batean,
kontuan hartuta ertzaintza dela gobernuaren polizia, eta zure polizia bera sartzea zure etxean miaketak egitera, zeharo ez genuen espero inondik inora. Miaketa horren ostean, ostiral horretan, urtarriaren 16an ezagutarazi zuten, udaleko 3 zinegotzi inputatzen zituela epaileak, aurretik aipaturiko Irantzu eta Ignazio Uriarte eta Inigo Urkiza ere, ondaren aurka egiteagatik. Kargua utzi dute edo kargua uztea behartu ziete, baina beraiek oraindik errugabeak direla esaten dute, ez dakitor nahikoa froga ikusten diren kontarakoa adierazteko. Bueno, nik gonbidatzen dute edonor, azken finean hirigintzako legeak ahalbidetzen du lehen esan bezala espediente administratiboak ikustera, edonork irakurri dezake, eta nik gonbidatzen dute Getxoko edozein pertsona, joan dadila udaletxera, eskatu dezala espedientea, eta patxadaz irakurri dezala, eta gero bakoitzak atera dezala bere ondorioa. Nire puntutik edo nire posiziotik inor epaitzea uste dut gehiagizkoa dela, azken finean hor badago ikerketa bat, eta ez dagokit niri esatea errugabeak edo errudunak diren, baina bakoitzak atera ditzala ondorioak gertatu denarekin, eta nahi badu irakurri dezala espediente administratiboa. Udalaren miaketa egunean Amaia Agirre Aiotako alkateak irregulartasunen berri ez zuela eta udalak legearen arabera jokatu duela plazaratu zuen. Dakit hitz horiei esateko zerbait bate duzun? Bai, hortan bai sartu behar naiz, izan ere urte eta erdi daramagu kontu honekin, urte eta erdi daramagu salatzen egoera, urte eta erdi baino gehiago daramagu EAJak gure ondarearekin egiten duena salatzen, hau da, ondarea ereizten doala urtea pasata eta bestiko kontu berdina dela. Salatu genuen hemen apo bat onartu zen duela gutxi, onarpen prozesuan dago orain, baina herrian bertan onartu zen, eta apo horrek ez zuen nahi beste ondarea babesten, aurreko apoak ere ez, orduan. Egoera horren aurrean esatea irregulartasunik ez dagoela, non adibidez espediente administratiboan guk egindakoari idazkari nagusiak arrazoia eman zigun eta atzera bota da prozesu guztia zehapen espediente handitzeko aukera emanez, irregulartasunik egon ez dela esatea hori ikusita, niri iruditzen zait, eta egia esan behar dago, lotsagarria eta kezkagarria horrelako pertsona batek herriko kudeaketa eramatea, azken finean denok ikusi dugu, eta gainera ertzaintza sartu da, zure etxean miatzera irregulartasuna ez dela egon esatea, iruditzen zait, ezakit kafkianoa edo. Pasaden astean, 3 zinegotzi hauen kargu uztearen ostean, zuek EH Bildutik Amaia Agirre alkatearen dimisioa eskatu zenuten, eta batzorde edo udal gestora batek udala kudeatu zezala. Zergatik, zer dela, eta eskaera hori imaginatzen oraintxe esan duzun horren arira izango dela. Bueno, guri egoerak asko kezkatzen gintuen. Eta gestoraren kontua eskatu genuen plenoan bertan. Plenoan bertan, Alderdi Popularrak eta Elkarrekin Podemosek sartu zuten, Alderdi Popularrak sartu zuen mozioa, nola da, eskatzen diren epeetan, eta Elkarrekin Podemosek urgentziazko mozioa sartu zuen, eta biek eskatzen zuten alkatearen dimisioa. Guk egoera horretan esaten genuen alkatearen dimisioak ez dituela gauzak hobetzen. Izan ere, lehen esan bezala, hemen erroan dagoen arazoa da, EAJak daukan gobernatzeko eredua, EAJak egiten duena gure udalerrian. Beraz, alkatearen dimisio batek, imaginatu alkateak onartzen duela dimisioa, alkateak alde batera ingo zuen, eta bere postuan EAJako beste inor jarriko zuten. Horrek ez du egoera hobetzen, ez da egoera konpontzen. Beraz, guk planteatzen genuen udal gestora bat, zala gobernu batzarrean alderdi guztiak sartzea bertan, zuk hartzen duzu erantzunkizuna, baina kontrol bat egiten duzu, eta hemendik legegintzaldia bukatu arte, behintzat nolabaiteko fiskalizazio bat izango litzateke, eta egoera horretan alkatea ezin zen horren buru izan.
hor eskatzen genuen alkatearen dimisioa, horregatik egin genuen Elkarrekin Podemosen mozioaren alde, gure mozioarekin bat egiten zuelako. Hala ere, alkateak ez zuela dimisiorik aurkeztuko esan zuen, soilik oposizioak hala eskatu duelako. Bai, berak horrela esan zuen, logikoki espero genuen, EAJaren jokatzeko urte guzti hauetan EAJak egin duena da, beti aurrera jo eta gauzak ahalik eta alduen moduan tapatu. Iruditzen zaigu, zu horrelako kargu bat hartzen duzunean, erantzukizun politikoa daukazu, eta herriari erantzun behar diozu altuera politiko batekin. Nik uste dut alkateak altuera politikoa izango balu, edo erantzukizun politikoa izango balu, eta benetan nahiko balu gauzak ondo egitea, dimisioa aurkeztu beharko lukela. Kasu honetan ez du dimisioa aurkeztu, ez da ezer berria EAJan, eta egoera areta kezkagarria geratzen zaigu. Jauregiaren eraisketaren afer honetan, oraingoz dugun azkeneko albistea bada, otsailaren 25ean inputaturiko zinegotziek deklaratu egingo dutela. Zer espero duzue deklarazio horiek inguruan? Bueno, hemen suposatzen da, hartu dituzten abokatuak ikusita, maila handiko abokatuak hartu dituztela, oda dirutza ordaindu dutela abokatu horiengatik, suposatzen du saiatuko direla ahalik eta proba gehien deusestatzen eta ahalik eta gehien gezurtatzen hemen gertatu dena. Ez dakigu zer gertatuko den, ez dakigu zer esango duten, baina, guk behintzat esperantza txikia badaukagu zeo zer argitzen den, eta esperantza txikia daukagu egoera guzti honek behintzat eragina egingo dien, edo behintzat nolabait esan da, daukaten jokabidea, EAJ daukan jokabideari nolabaiteko frenoa jarriko dion, izan ere egiten duten guztia gure diruarekin egiten dute, eta gure diruarekin jokatzen dute ikusi dugun bezala. Beraz, espero dute hemendik aurrera toke moduko bat izatea hau, eta beraien jokabidea zuzenduko duten. Nire familian hau kontatzen dudanean, esaten didate, pixkat ametsetan bezala nagoela hori esaten dudanean, baina guk hori nahi dugu, herriarentzat nahi duguna da, gauzak ondo egitea eta gauzak argitzea, beraz ez dakiz zer gertatuko den deklarazio horien ostean. Auzi honi jarraipena ematen segituko dugu datozen aste eta hilabetetan, gaurkoan hemen txutzeko dugu elkarrizketa. Mikel Bildosola, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Mila esker, zuei. Gaurkoan, Mateo Zikuta eta Elgartoren furgonetan abestiarekin emango digu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta biharrak. Nireak gabiltza gardatzen jakintza, bedaz fak zure dala biltzak. Esaten didate egizu ala inzak, ta badakit hori benetan dela behintzat. Nola boterea, gorde zuentzat botoak, regulatuko derea, agente eta jaungoikoa. Hemen jarraitzen dugula antolatzen gorrotoa, jakinda dena ala zerrez dela motoa. Ze furgonetan bumpeatzen dela boa, jakinda entzutearekin ez dela nahikoa. Bada bere izenez betetzen duen ikaoa, bazterturik berritu nahi dugun asmoa. Saldu dituzte liburuak, debekatu galderak, itxi nahi dute ahoa. Itxi zazpiateak, eskutatu nortzuk hartu ziren menpean. Baina guk oroso bat gara magu atzean. Badakigu tragedia nork idatzi duen, ta zeinek galtzen dituen begiak hemen. Nik nireekin ikusi dutzu non zeunden, eizatuko zaituenaren mailan jaten. Ez nuke nahi bat bera, sinisten papera, gidoia irakurri gabe bota nuen lurrera. Esan zidaten itzultzeko ez galtzeko aukera, baina ez du nahi itzultzezko bandera. Kezkatzen nau neurriak, kezkatzen nau jarioak, kezkatzen nau diodanaren egia balioak. Beharrak eta desioak, taktika eta estiloa, hau ez da txiringito eta hitz egiten da partidoaz.